ospatzen dugu bueltakaren bigarren edizioa. Eta, ekimen hau kirola eta elkartasuna nahasketa bada. Helburua da xoxak lortzea hemen udaran aterpetxe bat antolatzeko eta Saharar errefuxiatu umeak honea ekartzeko eta dirua lortzea bai bidaiarako eta bai hemengo mantenduako. Oso proiektu garrantzitsua da, hemengo bilabetetan basamortutik atera zaparte, kontuan hartu behar dugu hemen bilabetetan ondo elikatuko dirala, anemia kasuak oso larriak dira umeetan, eta gero bestetik bilabete horietan segizio bat izango dutela osasuraren arlotik. Orduan ekimen oso garrantzitsua da eta bitzen dian xoxak hortarako izango dira. Parte hartzeko biera daude, talde bat osatuz maratoi bat egin hemen barruan, 105 buelta eman, eta hortarako egin daiteke bakarka edo taldeka. Orduan izan ditugu patrozinadorea batzuk, bai enpresak, bai tabernak, bai komertziok, eta beraiek edo ekarri dituzte bere korrikalarik edo esan digute guri lortzeko talde bat. Orduan beraien artean erreleboka maratoi bat egingo dute. Hoi lehenengo 2 kaletan izango da, eta beste 4 kaleetan, kaletik datorren edonor, nahi ditun bueltak, oinez, korrika, nahi duen bezala parte hartu dezake. Eta helburua da, buelta bat euro bat ordaindu, eta Sahararen aldeko elkartasun hau adierazi, hemen pistan, kirola eginez. Iaz, 800 piko kilometro lortu genitun, 2200 buelta eman genitun, eta nik usteet, 5 talde gehiago daude maratoi egiten, suposatzen dugu hain goizeko 10 dira, eta jende partikularra ez da etorri gehiegi, baina ikusten detenez, iritsu zaigunez, kalean beste oihartzun bat izan du aurten, eta jende gehiago etorriko da, eta 3000 buelta, edo, behatziron, 100 kilometro, lortzen ditugun emerikia. Deituko zaio askatasuna eta lehengo zorduan libre izango gara eta lehengo zorduan libre izango gara. Ekitaldi hau iaz jarri zen martxan lehenengo aldiz, eta aurten martxan jarria berriz eta honea torriga parte hartzeko eta bueltak emateko Saharan alde. Gu printzipioz etorria eta enpresa honen izenen aigeak horriten, eta esan dizkigue 105 buelta eman baiteula denon artean, eta hortxe pixkanaka. Guk etorria Tolosako antolatutako ekintza bat Saharan alde, eta parte hartu dugu Saharai alde errikatzeko. Lehenengo urtea izan zen hau antolatu zala, eta aurtengo gora ibidatuta asko eskertzea, asko jende gehi animatu alako, eta olako gauza beti eskun ez da hartzeia eta eskertzeia. Zaraustik etorri geha, eta, Saharako egoera eta pixkat informatu geha, eta zan pixkat apoiatzeko hango egoera, eta datozen umiak, aterpetxean edo bai familietan, ondo egoteko, eta udara pixkat, divertigarria izade esan. Gu urte guztian korrika ibiltze geha eta 2 talde egin ditugu, eta bakoitzak, gure ondarrale hori emango deu, Saharako aurran alde, eta bakoitzak egingo deu buelta bat. Orduan gure artean, lehiaketa bat prestatu deu, eta ingo ditugu maratoi bat danon artean. Tolosaldeko tretaldeko mahala geha, eta guk maratoi oso osatuko deu, oantxe momentu honetan 5 pertsona uste garela, eta oain danak batea zigea, 20 minutu pixka berotzeko, eta oain banaka maratoi osatu arte. Baina beste 11 aldean, 10 aldean jende gehiago etorriko zaigu, eta tarteka eta deskansatzeko ere. Hemen solidariok oso ondo etortzen die, eta jende asko etorri da, lehen urte baino uste pixka gehiago etorri dela, egualdik laguntzen du, eta holako gehioin barko liake. Sahara libre!